Kaixo, Garbine naiz, Tolosalde Alamideziketako irakaslea, eta bideo honek seigarren esparruari erantzuten dio ikasleen gaitasun digitalen sustatzea eta konkretuki adimen artifiziala prozesu sortzailerako. Bideo honetan azalduko duna dana da adimen artifiziala prozesu sortzailerako nola erabiliko dugun, ez? Eta lehenik beti ere ikusi behar duguna da ze eskatzen zaigun. Eskaera horren arabera erraminta bat edo beste bat erabiltzea dakeulako. Adibidez, enei prozesu sortzaile bat eskatzen baldin bazait, bilaketarako adimen artifizialeko erraminta ez dut erabiliko, beste erraminta batzuk erabiliko ditut. Orduan, betire ikusi behar dutena da ze eskatzen zaiten eta ze erraminta erabiliko dudan. Oain konkretuki jungo gea gauza espezifiko egitea, hau da gure ziklokin loturikok, eta goazen ikustea eskatzen zaizuela enpresa baten sarea jarri behar dela eta segurtasuna bermatu nahi dela, ez? Hoi izango litzake proposamena o prozesue, eta horren aurrean ze egin behar den hausnartzen eta ikusten hasiko gea, eta bideo honetan hori erakutsiko dizuet. Erraminta ezberdinak dazkegu eta nik momentu honetan Copilot erabiliko dut. Copilot izango litzake Microsoftek dauken adimen artifiziala, eta aurrekotan bezala pronto sortu behar dut, eta pronto hortan aldeten gauza gehien espezifikatzen baldin baizkiot, badakigu asko hobea dela. Gure kasuan, Copilotai jarriko jotena da, ze pausu jarraitu behar ditut lan baten prozesua eraikitzeko, ez? Prozesue orokorren. Orduan ikustezue galdera oso generikoa da, orduan erantzuna hau ematen dit, helburuak eta eskakizunak definitu, plangintza batin, baliabideak esleitu, diseinatu, proba evoluzioa, implementazioa eta jarraipena. Eta nik ustez, prozesuan jarraitu behar dien pausok oso ondo zehazten dizkitela, eta igual hauetako bat hartzea komeniko litzaidake. Orduan hau pixkat ikusita dauketela zein, orduan nahin beste erramienta batea pasako nitzake, adibidez ChatGPT-a, eta ChatGPT-en galdetuko detena da, ikusiko detena da, zein behar deten, ez? Eta konkretuki esango jotena da ChatGPT-ei, adibidez hemen, nire kasuan, enpresa baten sarea jarri behar dugu, baina segurtasuna bermatuz, ez? Eta orduan, zein izango litzakeen proposamena. Eta hemen ikusten duzue, eskakizun honen gainen, proposamena beak zein ematen diten, eta beak esan ditena da, saren diseinua eta segmentazioa inbeharko gendukela, sarea hobelanetan, firewall bat jarriz, eta zona desmilitarizatu bat. Orduan, zona desmilitarizatua ondoren, konturatzen naizena da, beak ematen ditena, baliokotzat hartuko nukela, baina orduan, hau dena irudi baten bitartez, asko hobeto egongo litzake, ez? Orduan, igual, Crayon erraminta hartuko nuke, Crayon da irudiak sortzeko, eta honek jarriko jotena da, Crayonek erderaz hobeto egiten dut, orduan, honek igual jarriko jotena da, lehenengo euskaraz galdetuko ez bazpare. Sare baten irudia, lan sarea, firewall eta DMZ, beak eman bezala, ez? Eta orduan, hemen ze irudi emateizkiten aztertuko dugu, ikusi dezue indetena da ChatGPTek eman diten proposamena, oain Crayonea pasaet, eta Crayonek ze esateiten, ez? Zaino pixkatu hain behan erantzuna ikusteko, eta ze irudi. Irudi honeken ikustet prozesu honetan asko lagunduko ditela, nik igual irudi batekin gauzek asko ze argiko ikusten ditutelako nola inberdien, ez? Orduan, irudin zain nago.
ikusten dut eman dizkitenak ez ditea balio, baina bueno, bera xigo etorrita, ikusten dut sortzen nahi zizkiten irudik, balio ditela, ez? Igual guain eskatuko jotena da, irudi adibidez, zein irudi hartuko nuke? Adibidez, irudi hau hartzea dauket eta jistea, o dauketena da esatea iruditan gehiago sakontzeko. Orduan, irudi aldatzen nahi naizenean, mota hortako irudi gehiago erakusten dizkit, ez? Eta orduan, nik jarri nahi duten irudiakin bat hartzen duten, eta orduan, ingo nuke irudi hori erabili. Orduan, ikusten dauna da, hiru adimen artifizial erabili egiten dula bat prozesu galdetzeko prompt batekin, bestea ze diseinu emango lukeen eta bestea irudina, eta honekin prozesua aurrera dihoala. Prozesua, oain esate jotena da, plangintza, hemen dauketen plangintza, ChatGPTek eman dit prozesu nola, eta orduan esate jotena da, hemen plangintza bat, eta plangintza nola egin azaltzea izango, zenuke pausuz pauso, eta ze esaten diten, ez? Eta orduan esateit helburuak eta eskakizunak, zereginak identifikatu, denbora tarteak eta epeak jarri. Orduan, zereginak identifikatu eta denbora tarteak eta epeak jarri, nik uste asko lagunduko ligukela talde lanen nahi baldin bagea, ez? Orduan, zereginetan banatu proiektu zeregin txikietan eta zeregin bakoitzaren ardura eta erantzukizunak zehaztu ohi denare, oain nire badauket galdetzea berriro nire ChatGPTen hain naizenai zein dien zereginak eta zehazteko. Oain ikusten da, badakigula zereginak eta zeintzuk izan behar duen, orduan ChatGPT galdetuko diot, orain sare konkretugoa, ez? Prompt konkretugoa, orain sarea fisikoki jarri behar dugu, eta zereginak zein izango diren azalduko ditazu. Eta hau esandakon, berbeak ze prozesu jarraitu behar dugu esaten duen, ez? Orduan, oain ikusten du planifikazioa zein izan behar duen, zerbitzariak, kableak, IP eskemak, nik uste ematen geohardwarea instalatu, kableatua, eta hemen ikustezue prompt konkretua jarri diotenen, denak beak oso konkretuki esaten ditela lan guztia, ez? Ikusten duzu hemen dena. Eta langileak trebatzea eta dokumentazioare azaltzen dit. Orduan, ikusten da horri hutsetik hasi beharrean prozesua sortzen adibina artifizialako erraminta ezberdinak erabiliz prozesua nola sortu erakusten laguntzen digula, ez? Gero beti bezala azken erabakia gurea izangoa, adimen artifizialak eman dizkidan emaitzak erabili laguntza moduan baino ez. Baina, nik uste horri hutsetik hasi beharren, prozesu bat nola aurre eman beharko genuken asko laguntzen dudala. Hau izango litzake dena, mila esker.